Oraingoan badakite egin zutena eta ezin dela eskutatu. Dozenaka lagunek ikusi zuten nola jokatu zuten bi Moskor mehoi horiek. Gainontzeko municipalek ere zalantzak zituzten eta harriturik geratu ziren Moskorti horien komeriekin. Beraz, akordio bat eskaini dute. Haiek beren salaketa faltsuak kentzen dituzte, guk gureak eta epaiketa ez da egiten. Txisak dakarrena, txisak darama. Onartu dugu, ez amore ematen dugulako, hori inoiz ez, baizik eta badakigulako sistemari beren eremuan aurre egitea aldez aurretik galtzea dela. Hau ez da porrota, baieztapena baizik. Nahiago dugu gure indarrak espazio autogestionatuak indartzera bideratu eta jasarpenari eta errepresioari aurre egiten diotenei babesa emotera. Eta poliziak errepresaliotutako guztiei ez daitezelak ikildu beren errepresioaren aurrean. Ez dira nahi luketen bezain beldurgarriak, mehoi batzuk besterik ez dira. Antolatu zaitezte zuen lagun eta errepresaliatuekin. Egin ezazue autoritarismoaren aurka eta pisa egin behar badute, egin dezatela, baina inoiz ez gure atean. Errepresaliatu guztiei ez zaudete bakarrik, guk ez dugu bere errepresioa ordaintzen. Guk borrokatu egiten dugu, egin dezatela pisa haien uniformeen galtzetan. Gora azte nagusia, gora jai herrikoia eta gora okupazioa!